Arratsalde on, osoko bilkura hasi baino Recording in lehenago, progress. Oin igual, grabazioa gelditu, osoko bilkura baino lehenago irakurriko dugu deklarazio instituzionala. Recording stopped. Irakurriko dutenak mesedez hurbildu eta komentatu genuen bezala, hemendik irakurriko dugu. Igual jarria nahi nuen mesedez. Bai. Mantentzen dugu zirura piztuta eta orain hasten gara. 2003tik aurrera emakumeonganako indarkeria buruzko datuak jasotzeko hasi zirenetik, 112 emakume eta 11 haur erailak izan dira Euskal Herrian. Zenbaki onartezin honen atzean izenak eta izanak daude. Ezauritako bizi proiektuak. Urte honetan ere bereziki aipatu nahiko genuke izebergaren punta diren erailketa hauetaz gain, ohikoak bilakatu direla gizonezkoek taldean egiten dituzten bortxaketei buruzko salaketa publikoak. Hala ere, eraso bakoitzaren aurrean, hauek salatu dituen mugimendu feminista saretu bat atera da kalera. Gaurko egunean ere, talde hauen lana eta ezinbestekotasuna azpimarratu behar dugu. Urte luze hauetako lana izan da indarkeriari maskara kentzea. Ez da sororen kontua. Sistema patriarkal sendo baten ondorio baizik. Indarkeria matxistari buruz egindako makroinkestak datu larria mahaiganeratu zuen. Bi emakumeetatik indarkeria matxista pairatu du bere bizitzan zehar. Queremos recordar el Convenio de Estambul, el primer instrumento vinculante que recogió la visión ampliada por el movimiento feminista sobre la violencia. Dice textualmente que por violencia contra las mujeres se deberá entender una violencia de unos derechos humanos y una forma de discriminación contra las mujeres, y designará todos los actos de violencia basados en el género que implican o pueden implicar para las mujeres daños o sufrimientos de naturaleza física, sexual, psicológica o económica, incluidas las amenazas de realizar dichos actos, la coacción o la privación arbitraria de libertad en la vida pública o privada. El 25 de noviembre, con este instrumento internacional vinculante, es un día para expresar nuestra oposición a todas las formas de violencia contra las mujeres y a todos los agentes que la generan, porque estamos a favor de construir vidas libres y seguras. Indarkeria matxistaren alderdi ezberdinak identifikatzen jarraitzeko eguna da. Jendartean normalizatuen dauden sotilenetatik hasita, hala nola ukitzeak, ahozko lizunkeriak, publizistek eta masmediek emakumeen gorputzari ematen dieten erabilerak, mezu eta adierazpen sexistak, janzkera, jendarte sareen erabilera edo lagunartea kontrolatzea, eremu publikoa, eskolako patioak, jolastokiak, parkeak, askatasunez okupatzeko zailtasunak, edota emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna zuzenean erasotzen dituzten administrazio erabakiak. Bigarren estadio batean, sexu erasoak eta eraso fisikoak egongo lirateke, eta esparrurik bortitzenean, erailketak. Normaltasunera bueltatzen ari garela zabaltzen ari den egun hauetan, indarkeria matxista pairatzen duten horientzat ordea, ospatzeko normaltasunik ez dagoela adierazi beharrean gaude. Ezin dugu ahaztu larderia emakumeengana gertatzen dela, baina mina sortzeko modu gisa haien ingurune hurbil eta maitatunean ere gertatzen da. Euskal Autonomia Erkidegoan, bikotekideengandik edo bikotekide ohiengandik indarkeria jasaten duten emakumeen artean, 6/10ik seme-alaba adin txikiak dituzte eta horiek ere biktima bihurtzen dituzte. Indarkeria bikario deritzona. Además, queremos denunciar que últimamente estamos viviendo una gran persecución contra muchas miembros de los movimientos feministas en las redes sociales y espacios públicos. No es casualidad. La persecución contra estas mujeres feministas que toman el espacio público y plantean discursos transformadores es el resultado de una campaña de odio y violencia machista organizada. En adelante, tenemos también que combatir estos casos de acoso en el ámbito digital, pero es hora de denunciar su importancia y su intención de impedir la labor de estas mujeres. Por ello, queremos utilizar estas líneas, este momento, para agradecer a quienes integran de estos espacios su trabajo y decirles que las acompañamos. A cada una de nosotras nos corresponde cambiar esta situación, iniciándonos en las tareas cotidianas, actuando en nuestro entorno más cercano. Por todo esto, el Ayuntamiento de Durango se compromete a Bat, emakumeen munduko martxak bultzatutako indarkeria matxistaren aurreko erantzun protokoloa bere egitea. Bi, 2022ko berdintasun aurrekontuetan murrizketarik ez egitea. Eta gainera, berdintasun unitateak egonkortzeko eta indartzeko konpromisoa hartzen du. 3, velar por la colaboración entre los diferentes departamentos y profesionales implicados directamente contra la violencia machista y por el refuerzo de la adecuada coordinación interinstitucional, garantizando en todo caso su sistematización y el adecuado despliegue del itinerario de atención. 4. Contribuir a la visibilización de la violencia vicaria y atenderla debidamente, contribuyendo a la detección e intervención temprana con menores víctimas de violencia machista, a través de los servicios municipales en colaboración con otros agentes, centros educativos, sanitarios, etcétera. 5. Iniciar campañas de prevención y denuncia de las violencias machistas dirigidas a los diferentes ámbitos, medios de comunicación, empresas, centros educativos, recogiendo una evaluación de impacto. 6. Neskei, gazteei eta emakume helduei zuzendutako jabekuntza jarduerak abian jartzea, hainbat gai jorratu ahal izateko. Besteak beste, bikote harremanak eta harreman sexuafektiboak, amodio erromantikoak, sexualitate libreak eta abar. 10 urtetik gorako neskei eta nerabeei zuzendutako autodefentsa feministako tailer iraunkorrak ere jasoz. 7. puntua. Herri, lurraldeko mutil eta gizonei zuzendutako lanketa berezituak abiatzeko konpromisoa hartzea. Afektibitatea, harreman ereduak, maskulinitate ereduak, rol sexista gainditzeko estrategiak eta parekidetasuna lantzeko besteren artean. Eta horretarako programak zehatzak aktibatzeko konpromisoa ere hartzea. 8. Poner en marcha, en colaboración con los movimientos feministas, la puesta en marcha de programas permanentes de difusión de la verdad, reparación, acompañamiento social o garantía de no repetición, adaptados al estado de salud de todos los aspectos del derecho a la reparación de las mujeres víctimas de violencia machista, incluyendo protocolos dirigidos a diferentes ámbitos, recuperación de la memoria histórica, homenajes, jornadas, talleres, investigaciones, iniciativas de Cineforum, etcétera. 9. Borroka feministaren alde hartu dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Indarkeriarik gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean. Estas líneas queremos terminar haciendo un llamamiento a participar en las movilizaciones e iniciativas que el movimiento feminista va a organizar en torno a este día y recordar e invitar a todas las durangarras a participar en la manifestación convocada mañana a las 7 de la tarde en Durango. Eskerrik asko. Recording in progress. Arratsaldeon eta ongi etorriak gaurko osoko bilkurara. Gai zerrendan lehenengo puntu bidezko balitz aurreko aktaren zirriborroa irakurtzea eta onartzea 2021ko irailaren 29ko ohikoa. Ez dakit zeo zer komentatzeko, gehitzeko aktari, danok ados bagaude, onartu egiten da iraileko akta. Bigarren puntora pasatu baino lehenago, punto berri bat sartuko dugu, gogoratuko duzue, zelan komentatu zen, Antolaketako batzordean, baina bueno, ez da sartu gai zerrendan, eta puntua da abenduko ohiko osoko bilkura data aldatzea, 23tik 20ra. Lehenengoz, dakizuenez, motiboa egin behar da, puntuaren urgentzia sartzeko, eta horretarako hitza emoten diot idazkariari, Teresa hitza zurea da. Eskerrik asko. El motivo de alterar la fecha que correspondería en virtud de la frecuencia de las sesiones ordinarias del Pleno aprobada al inicio del mandato es utilizar esos días que se ganan a la fecha habitual para gestionar todo lo que trae consigo la aprobación presumible, la aprobación inicial del presupuesto que está incluido en esa sesión plenaria. Por lo tanto, la urgencia deriva del hecho de poder tramitar las publicaciones y las gestiones derivadas de la aprobación de ese punto. Eskerrik asko. Orduan, oin bozkatuko dugu urgentzia. Urgentziaren alde, aho batez onartzen da. Oin puntuaren bozkateka, bozk, bozkak, barkatu, bozkak, bostak. Barkatu, bozkatuko dugu. Esan dugun bezala, 23tik 20ra pasatuko dugu ohiko osoko bilkura. Horren alde, aho batez onartzen da. Jarraitzeko gai ordenean, hurrengo puntu, intereseko gai batzuen berri emotea, diru zaintzako gerakinaren bidez finantzatutako kreditu aldaketa, interventore jauna, hitza zurea da. Bai, arratsalde on. Tal y como se dio cuenta en la comisión de organización de la semana pasada, se da cuenta de la modificación de crédito llevada a cabo por el organismo autónomo Astarloa Kulturgintza, financiada con remanente de tesorería para gastos generales, y debido a la sostenibilidad de la misma modificación, se da cuenta al Pleno para poder llevar a cabo después los ajustes de estabilidad presupuestaria conforme a la normativa, en este caso vizcaína. Es una modificación de crédito de resolución del 1 de junio de 2021 y de un importe de 100.000 euros repartidos en 95.000 en el capítulo 4 y 5.000 en el capítulo 2. Mila esker. Eskerrik asko, bigarren atala. Ane Zabalegi Areitu, Euskal Herria Bildu Durango zinegotziaren botoa, eskuordetzea. Idazkari andrea, hitza zurea da. Eskerrik asko. El artículo 25 de la Ley Vasca de Instituciones Locales indica que, a los efectos de favorecer la conciliación de la vida personal, familiar y profesional, las representantes y los representantes locales dispondrán de un periodo de descanso por maternidad o paternidad que tendrá la duración establecida por la normativa general para estos permisos y que consistirá en el derecho a no asistir a las sesiones de los órganos de la corporación de que formen parte durante el tiempo señalado, pudiendo delegar su voto en la portavoz o el portavoz del grupo político municipal al que estén adscritos o, en su caso, en otro concejal o concejala. La delegación debe realizarse mediante escrito dirigido al alcalde presidente o alcaldesa presidente del ayuntamiento, en el cual deben constar los nombres de la persona que delega el voto y de la que recibe la delegación, así como los debates y las votaciones donde debe ejercerse y el periodo de duración de la delegación. Pues bien, recibida solicitud en ese sentido por parte de la concejal Ane Zabalegui, muestra su deseo de delegar su voto en las sesiones plenarias en Iker Urquiza Quílez y en la comisión informativa de Herrigintza en Juan Antonio Bueno Moreno, dada su situación de permiso por maternidad. Igualmente, manifiesta su deseo de que la presidencia efectiva que ostenta por delegación de la alcaldía en los organismos autónomos Astarloa Kulturgintza y Durango Kirolak recaiga respectivamente en Juan Antonio Bueno Moreno y en Iker Urquiza Quílez. Pues bien, en aplicación del mencionado artículo y de lo contenido en el escrito, se deja constancia, por lo tanto, que en lo que respecta al voto de dicha concejala en esta sesión plenaria y en las siguientes hasta que finalice su permiso de maternidad y ulteriores permisos, va a recaer en Iker Urquiza. Otro tanto respecto a la comisión informativa de Herrigintza en el mencionado concejal Y asimismo se ha dictado una resolución por la cual la presidencia efectiva de los organismos autónomos que ya ostenta recae en las personas anteriormente mencionadas. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jarraitzeko puntuarekin beste gaiak Iker Urkiza Itsas Euria da. Arratsalde on. Bai, alde batetik San Faustoko taberna, frontoizkoa, berriro atera dugu lizitazioan, eta epea, eskaerak aurkezteko izango da azaroak 30 arte. Pertsonak ahal dute kontaktuan jarri kontratazio arloarekin, bi medio hauekin, kontratazioa@durango.eus, edota telefonoz, 94 603 00 00, 13 9 estentsioan. Kanona, esateko, aipatzeko gauza batzuk, kanona, 400 euro hilean izango da, eta taberna hau, bigarren kategoria sartuta dagoela, orduan, bere ordutegi maksimoa, horren barruan egongo da. Comentaba que hemos puesto nuevamente a licitar el bar de San Fausto, el del frontón, que hay de plazo hasta el 30 de noviembre para realizar las solicitudes, que están disponibles dos canales, para hacer las solicitudes y para cualquier tipo de duda y aclaración a través del email de contratacio@durango.eus y a través del teléfono del ayuntamiento, que es el 946030000, en la extensión 1309. Decía también que hay 400 euros son el canon mensual por el que se licita y que estaría dentro de la categoría 2, con lo cual el horario máximo a poder abrir, estaría dentro de lo que establece esa categoría el Gobierno vasco para esta categoría 2, como decía. Hori alde batetik, bestetik, datorren azaroak 29an, Tadu parkina irekiko dugu. Hor edukiko dugu ja beste parking periferikoa martxan. Eta beste aldetik, dekogu ja, erakundeen autonomoen gerentea ja badekogu, eta hasiko da, abenduak 13an hasiko da ja lan egiten udaletxean. Eta azkenik, nire partetik, indicar que tras hemos negociado las bases de las OPE con la parte sindical, fueron consensuadas con la parte sindical y se aprobaron y van a venir a este pleno. No obstante, al de 3 días de la aprobación de las bases, tanto en Madrid como en Eusko Jaurlaritza hubo movimientos con los cuales se pretenden hacer nuevas leyes, nueva legislación, y entonces también consensuamos el paralizar hasta que en ambas partes nos den la legislación oportuna y podamos poner en marcha los procesos pertinentes. Eta, oin, Juanan. Bai, arratsalde on. Gobernu taldetik oso balorazio positiboa egiten dugu azken bi hilabetetan Durangon ospatu den kulturaro programazioaren inguruan. 11.000 pertsona inguru igaro dira ekitaldietatik, eta antzerkia, musika, koralak, dantza, kirol erakustaldiak, laburmetraiak eta bar, egon diez. Zahar, heldu, zein gazteentzako zuzenduta dagoen programazio bat izan dugu. Eta, datu batzuk emango ditut, adibidez, Gorakada antzerki taldea, guztira 260 pertsona egon diez, Urban Show kirol erakustaldia gazteentzako zuzenduta 180 pertsona, gero azoka mikologikoa, Marisatza azoka ekologikoa eta nekazaritza azoka, eta be bai artisau azoka, hortik 2400 pertsona edo pasau diez. Eta gero ere bai daukagu, musika klasika aldetik, Durangoko abesbatzak eta Arandoñoko kultur elkartea, 600 pertsona gutxi gora behera. Bestaldetik, dantza aldetik, Kriskitin dantza taldea eta L'Atelier, 1020 pertsona, eta larrumetraien emanaldia egon die, Bilbao Berri Txistu elkartea, 250 pertsona, eta gero, Izaro eta Ene Kantak Izaro adibidez, 1500 pertsona, eta Ene Kantak 1596 pertsona guztira. Esta sería la segunda edición de Kulturaro. Kulturaro surgió un poquito, a partir de una situación difícil, digamos, que teníamos de pandemia, de querer partir de dos ejes. Por un lado, potenciar el mundo de la cultura y, por el otro lado, también, entendíamos que había gente que vivía de la cultura, muchas empresas o personas individuales que giraban en torno a la cultura y que también necesitaban, de un pequeño empuje o una pequeña ayuda económica, ¿no? A partir de ahí surgió esa idea de Kulturaro, no, tampoco se podían celebrar las fiestas, y entonces, tuvo gran éxito y por esto esta segunda edición que también se ha realizado, ¿no? Lo que tenemos claro es que la aceptación popular ha sido buena, ha habido una oferta bastante amplia para muchas edades distintas y, por el otro lado, también entendemos que se ha demostrado una vez más que la cultura puede ser segura, que se ha sabido hacer, que se ha sabido, mantener todas las medidas de seguridad y todas las medidas sanitarias que se exigían o se requerían en el momento según en qué situación sanitaria nos encontrábamos. Y nada más, por mi parte. Eskerrik asko, Joanan. Bai, esatea be bai, pasa den batzordean, antolaketa batzordean, aurkeztu genituen, aurrekontuak 2022rako. Oin, talde politikoak daukate epe bat, emendakinak sartzeko, eta hori, datorren, plenoan, abenduak 20an, edukiko dugu, eztabaida eta onartzea hala badagokio. Orduan, hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, Neskutz, hitza zuria da. Txine? Barkatu, bale, bai, barkatu. Galderetan geneukan, gai bat turismoari buruz, barkatu. Bai. Orduan, hirugarren puntua, hala badagokio Euskal Autonomia Erkidegoko Durangoko Udala Bizkaiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako lurralde sarean atxikitzea. Julián, hitza zurea da. Arratsalde on. El Ayuntamiento de Durango es parte de Berdin Sarea, la red de municipios vascos por la igualdad de hombres y mujeres y contra la violencia machista impulsada por Emakunde y Eudel. Participan de esta red 77 municipios y una cuadrilla de Vizcaya, Araba eta Guipúzcoa. Recientemente se ha creado por parte de Diputación Foral de Vizcaya la Red Territorial para la Igualdad de Mujeres y Hombres de Vizcaya como espacio de trabajo y coordinación de las políticas de igualdad entre mujeres y hombres con las entidades locales. Los gobiernos locales juegan un papel fundamental en el impulso de las políticas de igualdad. El objetivo de la red es facilitar un espacio común para la reflexión, el aprendizaje, la interlocución y la coordinación en materia de igualdad de mujeres y hombres. Forman parte los municipios del territorio histórico de Vizcaya que asuman los compromisos establecidos por el órgano para la igualdad de mujeres y hombres de la Diputación Foral de Vizcaya, que garantizarán el adecuado desempeño de las funciones de la red. Para la efectiva incorporación a la red territorial, los municipios deberán presentar el documento de solicitud que hoy ratificaremos en el Pleno Municipal y que el pasado día 15 de este mes, en Comisión de Ciudadanía, se aprobó por unanimidad la elevación a este pleno de propuesta de integración del Ayuntamiento de Durango a esta red. Asimismo, hoy también se incorpora dos figuras que tienen que estar, que es la representante política que acudirá, que será Ane Abanzabalegui, de titular y suplente estará Garazi Errasti, y luego representante técnico, que será la técnica de Igualdad, Ketty Arrabal, y su suplente, María Villar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Julian. Ez dakit nahi duzue turno, EAJ. Ez badekogu turnorik, orduan bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, aho batez onartzen da. Hurrengo puntura, Euskal Herria Bildu Durango ordezkaritzak aurkeztutako mozioa interes publiko handiagoko proiektuen erregulazio berriari buruzkoa. Horretarako, Aritz Bravo defendatuko dau mozioa. Bai, arratsalde on danoi. Inmak esan den moduen, interes publiko goreneko proiektuen erregulazioei, erregulazio berriei buruzko mozioa da eta eztabaidan sartu orduko mozioa bera irakurriko dut. Gaur egun ingurumen administrazioaren lege proiektua izapidetzen ari da Eusko Legebiltzarrean eta zuzenketak aurkeztu ondoren legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketariko baten xedea Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren 31ko 4/1990 legea aldatu eta figura berri bat arautzea da Hau da, PIPS edo interes publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari ahalmena ematen zaio ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura interes publiko goreneko proiektu izendatzeko, baldin eta sustapen publikoa badago, hala nola, energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, <clears throat> erauzketa proiektuak eta abar. Gainera, ez zaie aterik ixten beste proiektu mota batzuei, hala nola ekipamendu handiei edo bestelakoei, baldin eta ingurumenaren aldetik nolabaiteko justifikazioa badute. Eremu degradatu batean planteatutako ia edozein proiektu, esaterako antzinako hondakindegi batean golf zelai bat. IPGP izendapen horrek lurralde antolamenduko eta hirigintza plangintzako tresna guztiak azpiegitura berrira egokitu beharra ekarriko du. Hau da, I P G P-ak herritarren parte hartzearekin eginiko udalen hiri antolamenduko plan orokorrei inposatu egingo zaizkie. Balizko interes orokorreko proiektu horiek toki eremuko administrazio publikoen irizpidearen aurkakoak izan arren. Zentzu horretan, I P G P-ak A P O-a baliogabetu egingo du. Are gehiago, lurralde antolamenduaren legearen aldaketa honek toki erakundeen prebentzio kontrolerako ahala ere baliogabetzen du. IPGP figura, beraz, lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunen aurkako eraso bat da. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea, udalari ez baitzaio aukerarik ematen bere lurraldearen barruan desegokitzat jotzen dituen erabilerak mugatzeko. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioen legea laster baldintza horietan onartu ahal izatea. Hori dela eta, Durangoko Euskal Herria Bildu udal taldeak honako mozio hau aurkezten dugu osoko bilkuran eztabaidatu eta onartzeko. Bat, Durangoko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzen aurka dagoela. <clears throat> Eta baita ere, gure udalen toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnen aurka dagoela. Durangoko udaleko osoko bilkurak Eudel Euskadiko Udalen Elkarteari eskatzen dio udalen interesa defendatzeko, jendaurrean adieraz dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntuan deskribatutako moduan alda ez dadin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oin turno zabalduko dugu. PSE. Arratsalde on. Todos compartimos que las administraciones locales, los ayuntamientos, tenemos la ventaja de acercarnos a los problemas más próximos e inmediatos de la ciudadanía. Sin embargo, también debemos de tener en cuenta que en un mundo que cada vez está más globalizado, con muchos retos que trascienden los límites municipales, autonómicos o estatales o incluso continentales, cada vez se nos exige tener una amplitud de miras y saber mirar más allá de los límites de nuestro pueblo. Un ejemplo más claro es lo que estamos viviendo últimamente con las facturas de la luz. Nuestro deber es velar no solo por lo más cercano, sino por el bien común. Pero entre nuestras obligaciones está también saber hacerles comprender que de la misma manera que la onda expansiva de las decisiones que se toman a miles de kilómetros de nuestros pueblos tienen impacto en nuestras vidas, de la misma forma nuestras decisiones locales pueden tener un impacto directo en la vida de nuestros convecinos y convecinas. De nada nos sirven los discursos cargados de énfasis o de palabras biensonantes si después no somos capaces de llevarlo a cabo. ¿Cómo vamos a cumplir con los objetivos de desarrollo de una economía circular sostenible capaz de altas tasas de valorización si desde todos los ayuntamientos de Euskadi se paralizan las instalaciones de las plantas necesarias para ello? ¿Cómo vamos a alcanzar lo que algunos denominan soberanía energética si nos oponemos sistemáticamente a las instalaciones de parques eólicos o fotovoltaicos? Porque más allá de lo que se está diciendo, la enmienda presentada a la Ley de Administración Ambiental hace referencia a cuestiones muy concretas, a proyectos de especial interés público, es decir, que tengan un impacto directo no solo en los vecinos y vecinas de nuestro municipio, sino que impactan directamente en la totalidad de Euskadi y de manera indirecta a niveles mucho más amplios. Son proyectos de iniciativa pública, es decir, impulsados por el Gobierno vasco, que han de ser estudiados, debatidos y aprobados por el Consejo de Gobierno. Esta es una figura, además, que está presente en la legislación del Estado en la mayoría de las comunidades autónomas, incluso en Nafarroa. No debemos frivolizar con temas que son tan serios y preocupantes como el reto climático. Nos enfrentamos a retos que solo lograremos sacar adelante con el respaldo mayoritario de la ciudadanía. Tenemos que saber mandar los mensajes adecuados para lograr la complicidad de nuestros vecinos y vecinas. No confundamos, no manipulemos, no tratemos con superficialidad cuestiones tan importantes y tan trascendentes como el de la lucha contra el cambio climático. Por todo ello, el Grupo Socialista hoy votará en contra de esta enmienda. Eskerrik asko. EAJ. Bai, arratsalde on. Denok batera borrokatu behar dugu klima aldaketaren aurka erabakitasunez eta denborarik galdu gabe. Klima aldaketaren aurkako borroka eta deskarbonizazioa dira gaur egungo erronka nagusietako bat. Esparru horretan funtsezkoa da helburu argiak ezartzea maila globalean eta horiek lortzeko neurri zehatzak eta eraginkorrak ezartzea. Horrek kasu batzuetan interes publiko orokorreko proiektuak bultzatzea ekarriko du, izenak berak dioen bezala norberaren edo tokian tokiko interesen mende egon ezin direnak. Esate baterako ura arazteko tratamendu instalazioez, hondakinak kudeatzeko instalazioez, hondakinak birziklatzeko eta berreskuratzeko instalazioez eta abarrez ari gara. Instalazio horiek guztiz beharrezkoak dira berotze globalaren aurka borrokatzeko eta gure lurraldearen deskarbonizazioarantz aurrera egiteko. Gure ustez, instalazio horiek ezin dira geratu toki administrazioek jar ditzaketen erraztasunen edo oztopoen mende. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Herriaren Eskubidea. Bai, arratsalde on. Nosotros creemos que los cambios que se están proponiendo en esta ley de administración ambiental lo que vienen a repercutir es a reducir la capacidad de los ayuntamientos en cuestiones estratégicas. Pero va más allá, ya que no solo reducen la capacidad de decisión de los ayuntamientos, sino que también reducen la capacidad de decisión de la ciudadanía. Y lo hacen de dos maneras. De manera indirecta, porque impiden que sus representantes, los que han elegido democráticamente para representarles en el municipio, puedan llevar a cabo la voluntad ciudadana. Y una segunda manera, que es una manera directa, es decir, que atacan la posibilidad de, por ejemplo, realizar consultas o procesos participativos reales para proyectos estratégicos como los que ya se han llevado a cabo o los procesos y las consultas que ya hemos llevado a cabo en Durango. Mila esker. Eskerrik asko. Euskal Herria Bildu. Bai, arratsalde on berriro. Mozioan azaldu moduen tokiko erakundien edo udalen autonomian kontrako eraso bat salatzen gabiz oraingo honetan, eta uste dugu salaketa hauek beharrezkoa dela. Beharrezkoa dela orain arteko joku arauek aldatzen dabizelako modu unilateral baten, eta gardentasun eta udalen parte hartze barik egin dan prozesu dalako, eta guzti honetan herritarren berbia izango delako zapalduen geratuko dana. Ingurumen administrazioen lege proiektu honek, esaten moduen, 1990eko legiek, administrazio legiek, zehazten zabezan, lurralde antolamentuko mailak guztiz apurtzen dauz, ezta? Jakingo zuen moduen, lurralde antolamentuko lege honek hiru maila sartzen zabezan, ezta? Alde batetik, Eusko Jaurlaritza eta Legebiltzarra, bestetik, foru aldundia eta batzar nagusiek eta azkenik udalak. Maila desberdin honek, eskumen desberdineko zan, lurralde antolamenduerako begire, baina eskumen honek eta eskumen honek bat eta bestekiko baldintzatuta egon ahal zen arren, errespetan zien eskumenak zien eta espazio bakotza, ukon bere erabakitzeko eskubidea. Ingurumen diseinuko lege proiektu honaz baina, guztiz hankaz gora geratzen diez orain arteko maila guzti honek. Lege honen bidez, Eusko Jaurlaritzak berak, bere iritziz, interes publiko goreneko proiektu moduen, izendatu ahal dauz, plan bat, eta hau berau inposatu, berak gure daben herrixen, ezta? Eta zelako kasualidadie, proiektu honen baitan sartzen diez zabortegixiek, araztegixiek edota erauzketa proiektuek. <clears throat> Guzti hau, trantsizio ekologikoko aterkin zapaldu eta umila hauen azpixen, sartu gure dabi, baina nik egiz esan Eusko Jaurlaritza zabortegi edo erauzketa proiektuei buruz berbaiten entzutetenien ez lotzen inongo trantsizio ekologikoekin eta bestelako izenak dortez buru, ezta? Zaldibar eta Ermua, adibidez, Bergarako zabortegi tranpa bat, Zubieta eta errebalorizazio energetiko moduen saltzen dan erraustegi kutsakor bat, eta zelan ez, Subijana Araba eta fracking etorte bururu. Orduen, guzti berba honek ez doaz inondik inora nik lotzen behintzet, planteamendu oso berdiekin, ezta? <coughs> Guzti hau ganera, lege hau ganera, ja udalen parte hartzie kontuten eukin barik, ezta? Bera hau izen da, tokiko administrazioak izen da, lege honekin, kaltetuen urtengo izenak. Esaten moduen, lege honek dakarrena da Eusko Jaurlaritzak bere erabakiz adibidez, Durangoko APO edo plan, esan da, planamendu orokorran ganetik proiektuak ezartzi, eta hau nik uste dut garbi azaldu bidala. Proiektu honek dakarrena da, oraingo urtien hemen, pleno honetan gauzenak, zein herritar asko ibili gara urte honetan zehar tailer desberdinetan, elkarrizketa desberdinek egiten, buruten geneukola, gure etorkizuneko Durango, ezta? Guk amesten dugun Durango hori, pixkat horretan, diseinu horretan laguntzeko, ezta? Horretan esfortzu eta ordu asko pasau duguz, eta pasauko duguz ondiño bai, eta esfortzu hortatik, informazio helduko informazio hori udal teknikarixek jasoko dabi, eta udal teknikarixek horrekin txosten desberdinek egin je, sortuko dabi hiri antolamenduko plan orokorra. Plan orokorri, printzipioz, eta herritarren parte hartze prozesu bat egon dan heinean, Durangoko herrixek, aukeratuteko proiektu bat da. Guzti hau eta esfortzu hau eta lan guzti hau hankaz gora geratu leike, adibidez, Eusko Jaurlaritzari okurridu eskero, Durangon zabortegi bat egin dala. Erabakiten badau, logika horretan, beren argumentuek ukingo dauzelakoen, Durangarrok hori, onartu beharreko dugu, eta horren bai udala zein herritarrok isilik geratu behar ukingo dugu guztionen aurrien. <clears throat> Eta hori uste oso larrixe dala eta herritarren, parte hartze espazioen kontrako eraso larri badala. Eta gauzie da, lege honek ez dauela bakarrik, Durango edo udal tokiko erakundien kontrako eraso bat, baizik eta aldatzen da bezala bai, Eusko Jaurlaritza barruen dauzen sailen arteko orekak apurtzen dauzela eta haurren arteko talkak sortzen dauzela, ezta? Adibidez, Arantza Tapia, Teleberriko aurkezle eta garapen jasangarritasun eta ingurumen sailburuek, adibidez, bere ingurumen, bere sail horren baitan, erabaki ahal dau proiektu bat hartu eta lurralde antolamenduko saile, hau da, PSN esku dauen beste sail baten, erabakikie, lurralde antolamendu horrek erabaki ahal dauzen gauza baten ganetik bitie bere proiektu bat, eta sailen arteko talka hori be eragingo leuke, ezta? Eta sailen arteko oreka hori eta, eskumen banaketa hori be apurtu egingo leuke. Orduan uste dut hori, larrixe dala, ezta? <clears throat> Azken nik uste dut, amaitzieko, nik uste dut seguru ni be horretik ipinotzela horren izen potolo, ezta? Interes publiko goreneko proiektuek. Emoten dau, proiektu hori diseinetako, hori oro jakile eta guztiz ahaldun izin bidan pertsona bat egon bila horren atzien horri bueltak emoten, eta desde luego, tokiko erakundetako kudeatzaileek eta onarik itxia ondino bere herritar mundutar soiek ez tekila horretan zer esanik. Eta hori, berban potolotasun horrek igual horregatik niri lotzen dozte gehiago, bueno, ni buruen errezago egiten dut lotura hori igual interes publiko goreneko proiektu horrek gehiago lotzen duaz, jangoikoa eta lagizarra modoko berba potolo eta direkto eta vertikalekin benetan trantsizio ekologiko eta energetiko baterako proiektu interesgarriekin baino. Eskerrik asko. Beste buelta, ez dakit EAJ, Herrien Eskubidea. Orduan bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde. Herriaren Eskubidea eta Euskal Herria Bilduaren botoak alde, kontra, PSE eta EAJaren botoak kontra. Hemendik ez dut ikusten ondo, atzean daudenak, kamara daude, orduan jakin mesedez altxa hau eskuak ondo zenbatzeko, ez dakit zenbat pertsona EAJkoak zaudete hor jesarritak. Bai. Bi daude. Bai, orduan idazkari andereak konturatzeko EAJ-tik pertsona bat faltatzen dela. Bosgarren puntura pasatu baino lehenago, betilez, ia mozioren bat dekozue aurkezteko. Ez baude moziorik, eskaerak eta itaunak, eta oin pasauko gara erantzutera pasaden osoko bilkuran egin ziren eskaerak eta itaunak. Eta oin bai, deko turismoko galdera bat egon zena, orduan, Neskutx, bai, oin bai hitza zeurea da. Bai, arratsalde on, eskerrik asko. El pleno pasado se preguntaba sobre la situación del campanario. Bueno, por poner un poco en antecedentes, el acuerdo entre el Ayuntamiento de Durango y el Obispado, que es quien es propietario de la iglesia, para abrir el campanario de Santa Ana como servicio turístico, contemplaba dos aspectos. Uno, realización de un convenio general para que ambas entidades colaboraran con diferentes proyectos. Y el segundo aspecto, realización de un convenio específico para la utilización del campanario de Santa Ana como oferta turística. Las negociaciones fueron despacio, pero iban poco a poco. Y después de unos meses, entre el Obispado y el Ayuntamiento se acordó, uno, que el Obispado cedía el uso del campanario, y dos, el Ayuntamiento se comprometía a arreglar el campanario para poder realizar las visitas, 20.000 euros, limpieza, mantenimiento y el servicio turístico durante el periodo de las visitas, y para ello acordamos en este pleno cobrar una entrada de 3 euros para cada visitante para poder sufragar al menos parte de ese mantenimiento. Y también se acordó que no habría visitas durante los oficios de la iglesia. El mismo día en el que se iba a firmar el acuerdo, el obispado introdujo las siguientes modificaciones al convenio. El ayuntamiento pagaría un canon anual al obispado, sin especificar el objetivo del mismo, y el obispado ingresaría la mitad de lo recaudado por las entradas. Por tanto, si se aceptaran esas dos condiciones impuestas por el obispado el mismo día de la firma, el convenio quedaría por parte del obispado ingreso de un canon anual no habiendo especificado su finalidad, ingreso de la mitad de lo recaudado por las entradas, cuando el objetivo es mantener en buen estado el campanario. Y por parte del ayuntamiento asumiríamos el arreglo del campanario, 20.000 euros, la limpieza, el mantenimiento y el servicio turístico, y la mitad de lo recaudado de las entradas para sufragar el mantenimiento del campanario. Desde el equipo de gobierno valoramos estas nuevas condiciones que, vuelvo a decir, nos quería imponer el obispado en el mismo momento de la firma y decidimos no firmar el convenio con estas modificaciones. Básicamente por dos razones. Primero, porque no era lo que habíamos acordado hasta ese momento y segundo, porque este equipo de gobierno consideramos que el dinero público hay que ser transparente, eficiente y, sobre todo, que tenga impacto directo en el bien general. Así que, por el momento, seguimos con las negociaciones. Pero, además de todo esto, como estamos en situación actual de pandemia y tenemos que cumplir diferentes medidas preventivas, no consideramos ahora mismo urgente la realización de las obras del campanario, pues porque por el aforo, por el espacio, que es muy, muy pequeño, no podríamos cubrir las medidas. Entendemos que para turismo hay otros proyectos más prioritarios en Durango y es en los que estamos en marcha ahora mismo, que es el gastrobono, que nos gustaría recordar que el 30 de noviembre es el último día para canjear los gastrobonos en la hostelería de Durango, así que a los que os queda os animamos a disfrutar de este fin de semana en Durango en los restaurantes. La renovación de la web de turismo para dar mayor importancia y presencia a Durango como destino turístico de interior. Y el primer plan de turismo sostenible que nos definirá las acciones a realizar en los próximos 4 años para conseguir que Durango sea un destino en Euskadi. Estos son los ejes en los que trabajamos en 2021 desde Turismo, que creemos y entendemos que son beneficiosos tanto para la ciudadanía de Durango como para quienes nos vengan a visitar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Neskutx. Oin gelditzen zian beste erantzun batzuk, P S-koak egindakoak, Iker, zu dekozuz erantzuteko, zure hitza da. Bai, bazegoen galdera bat alderdi sozialistakoek, eta esan de Si las medidas adoptadas para reactivar la plaza del mercado han sido efectivas, si han sido beneficiosas en número de visitantes, etcétera. Bueno, beneficiosas y efectivas están siendo. Hay un mayor dinamismo, un mayor protagonismo, productores nuevos, degustaciones de productos de los propios productores. Se está implicando a los niños y a las niñas, y a nuestros jóvenes y a sus familias en la cultura de la compra local y del consumo de productos locales, así como cocinarlos con nuestros cocineros y cocineras que tenemos en Durango, en los restaurantes de Durango. Entendemos que más beneficioso y más efectivo que no hacer nada, que es lo que se venía haciendo hasta ahora, seguro que es. Y como bien sabe la portavoz del Partido Socialista, no hay aforadores, ni los había antes, que nos indiquen cuantitativamente si acude más o menos gente a la plaza del mercado. Pero sí tenemos la impresión de los baserritarrak, que son los que están allí sábado tras sábado, y que ellos y ellas están contentos, están más implicados y que creen que estas acciones están siendo muy positivas para todos ellos y para el conjunto de la plaza del mercado. Eskerrik asko. Bai, hurrengo galderak Aritz erantzungo ditu. Bai, modu oso laburrien galdetu zen ia Jesus Jauregiren monumentue mugitziena, zer, bueno, hori nondik norako izen zan edo. Bueno, aurrezko ekintzien, bueno, leku aldaketa orduko esan komentau lurralde batzordien, baina bueno, beti egiten da moduen edo aurrez edo gerora azkenengo lurralde batzordien komentau zan, eta bueno, esan zan moduen aurrez, bueno, ja denboratxo bat aurreikusi jeuen leku aldaketa bat zan, eta bueno, egileekin berakin bai kontrastatzeko mugimendu bat leku aldatze bat izan zan, orduen, bueno, leku urbanizazio barri batera erun zan, oin, han, Gernikako Arbola plazako han plazan dau, eta bueno, gitxi gehiago esateko. Uste dut lurralde batzordean nahiko mozela azalpenak, eta bueno, zozer bada, ba, bueno, gehiago esango dugu. Eta bestaletik Next Generation laguntzan arire egin zan galdera bat, galdetzen dira ze laguntza eskatu diezan, eta lurralde batzordean be bai, arkitektuek ondo azaldu zen moduen, txarto ulertu interno bat izen zan, komunikazioko akats bat, eta azkenengo ohar urten zan oharrien, ba, aipatzen zan zelan eskatu zielakuen laguntzak, baina bueno, laguntzak eskatzeke, bueno, eskatuko dizela esan gure zala, eta aurreikusi dauz, uste oraintxe datorren urtien, ba, hainbat proiektu ezberdinetarako laguntza horrek eskatzie, baina bueno, momentuz ez diz eskatu, ba, proiektuek, esku hartzen edukitzea beharrezkoa delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, bueno, eskaerak, erantzundak, ba, orain, dekozuen eskaerak eta itaunak egiteko gaurko osoko bilkuran, nota hartuko dugu eta erantzuteko datorren, osoko bilkuran. PSE, SDko, EAJ. Nik, galdera bat, turismoko azalpenak entzun dugu Santa Ana dorretxearen inguruan, gardentasuna aipatu da, eta bueno, lehenengo harritzen gaitu hainbeste denbora, pasatu behar izana enteratzeko eta horrela enteratzeko honetaz, baina bueno, ez nazena gelditu edo ez dut entzun, da kanon hori ia zenbatekoa dan. Hori lehenengoko galdera. Eta gero, bueno, gardentasunaren inguruan eta lotuta, hiletik hilera erantzuten dozkuzue, ez da oso praktikoa egia esan, eta, aspaldian, orain dela 2 urte, 2019ko urte bukaeran, komentatu zan, ROM baten, zirriborro bat bazegoela prest, 2 urte pasatu dira, ikusten dut ez dala lehentasunen, ez dagoela lehentasunen artean, Baina ikusi dut be bai lehentasunak, aldatu direla turismoan be bai, eta bai dirudienez honetan be bai, gauza da, ber, ia noz egongo dan ROM hori, ze, bueno, ba, egia esan horrela enteratzea gauzetaz, ba, ez da oso praktikoa. Eskerrik asko. Bale. Beste galderaren bat. Ez ni bakarrik gogoratzea, norma, esaten dauela, zelan erantzuten diren, eskaerak, eta norma erregula egiten dau, zelan, eskaerak egiten dien eta erantzuten diren hurrengo osoko bilkuran. Holan egiten dugu, gu beti dekogu norma, gia moduan, norma esaten dudanean, legie. Holan bada, amaitutzat emoten dugu gaurko osoko bilkura eta erabaki dugun bezala hurrengo osoko bilkuran abenduaren 20an egingo dugu. Eskerrik asko, etortzearren, zinegotziak eta hurrengoan egongo gara. Recording stopped.